Egun on guztioi, hirugarren egunian sartu gara, Ekuadorrera hurbiltzen ari gara, beraz, ongi etorriak izan eta ongi etorriak baita ere zuen etxeetan streaming bidez jarraitzen ari zareten guztioi. Gaur goizean proposamen inondik ere berezia daukagu edo behintzat oain arte hotzenean ez du galakorik izan eta posten gara pilo. Einaut, Trigger, gaurkoan hirukote formatuan, gainera sorpresatxo batez, Poliedro volumen bat, orkestera satozie. Zer da zehazki lan hau? Poliedro volumen bat da, txelua musika klasikotik arata, beste musika estilo batzutara hurbiltzeko saiakeria. Lehenengoko volumen honetan zentraunaz gehixau mendebaldeko musika modernuetan. Oinarri xarroka da, baina gero agertzen dira teknua, flamenkua, funka eta beste estilo batzuk. Hori da, orkezpenean, biran egin zenuen orkezpenean, esan zenuen gustatzen zaizula ideia biolontzeloa deformatzea. Bai, azkenean betik egon da lotuta musika klasikoa eta estilo jakin bati, ez? Eta beste musika estilo batzutan eta beste plaza batzutan ez gazoitxutera olako instrumentu bat, olako musikak ikusita entzutera, eta nik uste biherrezkoa olako musikak eta olako instrumentua beste leku batzutara eta beste jente batean aiegetia. Osondo, amaitzeko, non eskura liteke diskue, hemen azokan? Forbien Colorsen ez da nien, goien kale 60 bat, bai. Handau eta gero gure oso pasetea, han egongo gare egun guztian, así que... Osondo, badakizue, hurbildu pixka bat, bero apurtxu bete moteko. Emun epela. Osondo, eskerrik asko, aurrera, mi esker. Azteko, hasiko gare argi ilunakekin, da roka, baina gauko impresionista tokiape bai, 20. mende hasierako Paris, opio akasko porro eta flipetan apur bat.
Eskerrik asko. Oin oroit, ikusiko zue, beste kolore badauko, bauko esentzia impresionista hori bebai, hasiera baten, baina gero ja punk rock amerikano estilokoa. Oroit esan daukela izan, eta apur bat oroitzapen horrik aldarrikatzen, bestela gaur egun ja, kesi argazkixak, bideuak, eta olako mobidanak inundau gaitxue, eta apur bat hori aldarrikatzen, oroitzapenan lauso hori. Bueno, jarraian harrapatua, nik neure perspektibatik sortu guztia, da gazti izen da, eta gaztio bizion ziurgabetasunaz eta ansia horrekin eta bizibiderrak ez, askotan harrapa bitxe zaitxu, eta hori, kotxatopetan dau irten biria aldauen moruen ez, eta batzu harrapauta eraketan die, droga eta violentzia hartien.
Bueno, lehenengo poliedro hau banatu tiru biztatan, bizta teknikoak, aurretiko bizta, albotiko bizta eta goitiko bizta. Oin ikusten zabitziena albotiko bizta da eta bizango daia atzena, bale? Ezer zor. Gaur konstituzioan eguna, ez? Ez dutza ezer zor. Ez dutza zor ezer estatuai, ez jainkuai, ez ezebez. Gu eta gutarrak, da aurrera. Joaquin Garmendia, eta Kiku Puyez. Txalo bera bat. Bueno, proiektu honen ezaugarri nagusienetako bat, esaten moren da, biolontxeloa beste musika eta beste plaza batzutara... Beste plaza batzutara gerturatzea, ez? Baina muina, beste muin garrantzitsua, hegemonizak zalantzan jarri eta aldala irauli, ez? Ezken egixe kontetan dauenak dauko dana berezkura, apur bat azpitzi gazenok, ez, langile klasekuak eta geure historia propioa dauko eta geurea kontau biau. Eta, hortaz apur bat. Ikusiko zue aurretiko biztako bat, Katanga Lizarrako auzo bat, kanpokaldien dauena eta bertan bizi ijitzanuak baztertuta, geto baten, ez?
Eta, bueno, herri hitxanuai omenaldi xumetxo bat. Eskerrik asko. Bueno, bukatzeko... Denpa justu dauko, bukatzeko goitiko biztako bat, bai, goitiko biztaia pedalekin eta holan, apur bat edonisti haua, apur bat disfrutera begira, eta neste izango aldarrik apena eta mala hostizia. Eta hori, I feel the call, entzungo zuen, I feel the call, apur bat sartu zaitxezien izto izan, da, zela basotik holan erdi galduta, isagaba da, eta aiegetan zara, entzute duzu olako soinutxo bat, kantutxo bat, ez da izer, da, nondik etorko ete dau, da, fatezara hor, pum, bila, eta aiegetazak koazulo batera, holan, ez oso altua eta zabala, da, kriston belainua, vegetazio mordo bat, eta sasordu batan sartu ez, baina, te tira. Da sartu itxesa eta barruen dau jarana bat, de mucho cuidado. Eta hori ez, perversión, sexo, drogas eta tekno. Eta hori, sasordu datan, ostra, me dejo llevar o no sé qué, eta azkenien, esetez, total, behin bakarri bizibio, así que aurrera, ez?
Eta azteza hor gozetan hor, pum, bestia, eta alako baten, torria moruen fan ninja. Ez? Da azteza geixau eske, baina az gauza batzu bizitzan, behin suertetan dienak, ez? Eta hau urteiko, I feel the goal. Indantza apur bat.
Amaiur, Luluaga. Bai, eskerrik asko. Sin más, abizien da dana. Eskerrak emutia lantaldiai, ez bakarrik hemen ikusi zuenak, proiektuen jente gixaupe hartu dugu parte. Ander, Sevilla, Lander Arretxea, Imanol, Oiarzabal. Azal, Ainoa Iraola, Bemetia Biela, eta hori. Eskerrik asko danoi, bale? JK, pull the trigger.
Edertu jarraitzen dugu, ongi etorriak ahotzeneara eta ongi etorriak baita ere zeuen etxeetan streaming bidez jarraitzen nahi zareten guztioi. Lasai hasi gara, biolontzelo proposamen zoragarri bategaz, eta hain lekeitxera goaz, gaur antza da lekeitxearen egunez, orain daukagu Javi Patson eta Kofradia Rock, eta gaur ratzaldean Makonak izango ditugu. Maitalea eta Lapurra, 6 kantako epe bat, ekartzen dezue, soinu frogetan pixka bat antzeman diogu, eta ze kolore, ze dizka da? Pintzeladak, bakotxak pintzelada bat. Badagoz, rock and rolleruago dira zenak bi edo hiru, gero dagoz akustika pare bat, baladak, danetarik dira, berzinoiak dira, euskeratuniko 6 abesti, ingleseko 6 abesti, euskeratu ditu danak eta moldatu Kofradia Rockekin. Dira, egiz esan da, pizka bat desberdinak bakutza. EPA izan arren, nahikoa disko korala da, behintzat, kolaborazio dezente dituzue, bai ahotsetan, bai, oain ikusi dugu irati, bai grabazioetan. Bai, Joseba be bai, ahotsetan, egon da, gaur ezinago egon hemen, baina, irati etorri da, bai. Gero be bai, egon da Mamen Rodrigo, ahotsak etxen, besta besti baten, puro txilekoa eta bulpesekoa eta hori. Grabatu ditut 3 estudiotan, lehenengo abestia grabatu nuen Taom estudioan, Jago Bormetxeagerkin. Gero beste bat grabatu nuen Urdurizeko lagunakin, Andoni Arrizabalaga eta Jimmy Aio, Joseba Weberren bitxartez, Koba estudioan, Xanperekin grabatu genuen, eta honen Laura grabatu duguz Lorenzo Recordsen, azken Laurak. Eixan da pizka bat, ensalada pizka bat. Ensalada. Amaitzeko, non azokan gaude, kontestu honetan, non topaliteke diskue? Maukan ziklupean dago lana, oseak bertan, Maukaren estanean dago zuen nahi dagoen entzat. Ondo, badakizue. Aurrera, egurre, eskerrik asko. Eguerdion, eskerrik asko, tortzi garren. Asko gara. Bost abesti joko guz, epian 6 abesti dagoz, baina, bost aukeratu duguz, taldia gazjoteko, bestia akustikoa da, eta, hurrengo baten joko guz. Oroitzapen utzu bat. Buruagan ez dago, zure iruditako goz, usaintzen zaitxu edo nun, agertuko zaren beldur, baina oroitzapen utz bat, besterik baino ez gara. Oroitzapen utz bat, gure bizion artian. Oroitzapen utz bat, oroitzapen utz bat. Zoritxarreko egun baten, agur esan da joan zinen, orain hartu beharko dut, ezaitxudala inoiz jaztu, baina oroitzapen utz bat, besterik baino ez zara. Oroitzapen utz bat, iraganaren itzala. Oroitzapen utz bat, oroitzapen utz bat.
besterik baino ez gara. Oroitzapen huts bat, iraganaren itzala. Oroitzapen huts bat, oroitzapen huts bat. Ez dut axola negarrek, pasatu beharrekoa baizen, baina aurregi nahi sentitzen, eskaintzeko ezer gabe orain. Oroitzapen huts hau, besterik baino ez gara. Oroitzapen huts hau, mila zatitxan lertuta. Oroitzapen huts hau, oroitzapen huts hau, oroitzapen huts bat, oroitzapen huts bat. Apurtuta, galduta, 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 apurtuta, galduta, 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 galduta. Eskerrik asko. Hau da, hurrengo abestia da, oraindik zu maite zaitut. Axola zer diozun, ez da ere zer pentsa dezakez. Baldin nola tratatu nauzun, erokerizia irudi bazaizu. Zeren orain dik zu maite zaitut. Beretzat joko bat baina zarazu. Izatela dakidan arren, zurekin jarraitzu nahi dut jolazten. Zeren orain dik zu maite zaitut. Ez ikusi egin lurra jota utzi, txinurri txiki bat baina ezen pilarazi. Zer egingo dut nahiz talegin ju, bizotzonen artezin borrokatu. Zeren orain dik zu maite zaitut. Baina ezen pilarazi. Zer egingo dut nahiz talegin ju, bizotzonen arkezin dut borrokatu. Zeren orain dik zu maite zaitut. Orain dik zu maite zaitut. Eskerrik asko.
Bueno, urrengo abestia... Urrengo abestien izena da Bizkai Blues. Nire neskak esan zidan aldegitxera noia Bilbora doian urrengo Bizkai Bluesia Mobidu zaitxe, mobidu harin Znazu denporan galdu eragin Gaizoztuta lastana ez geratu hor geldin Rauniko eskatu nion, bakarrik ez nazazu gitxi Niri adatxoka ez etorri Mobidu zaitxe, mobidu harin Zu denpora galdu eragin Aldegin zuen ez da zinoira bakarrik Motxil hartu Talazter batetan Heldu nintzen Kobuz bat hartzera Lapidian Xoferrak Autobus hau Donostiraz doia Nire neskak esan zidan aldegitxera noia Bilbora doia urrengo Bizkai Bluesia Mobidu zaitxe, mobidu hari Nazu denpora galdu eragin Gaizoztuta lastana ez geratu hor geldi Hartu Alazter batetan Heldu nintzen Autobus bat hartzera Lapidian Xoferrak Autobus hau mutil Donostiraz doia Nire neskak esan zidan aldegitxera noia Bilbora doian urrengo Bizkai Bluesian Mobidu zaitxe, mobidu harin Nazu denpora galdu eragin Gaizoztuta lastana ez geratu Gaizoztuta lastana ez gelditxu Gaizoztuta lastana ez geratu hor geldin Asko. Bueno, urrengo abestia grabatzen kolaboratu dabe Makonako Irati Irizar biolinagaz eta Joseba ahotzian. Josebak ezin jau egon, baina Irati hemen daukagu mesedez txalo bat berarentzat biolinagaz. Da abesti akustikegaz jokot.
txistuakin edo. Bueno, urrengo abestia da abesti holan tradizional bat, irlandar edo holako bat, Moonshiner dauko izena. Moonshiner da diraz, antxina, alkohol kontrabanduan ibiltzen zirian, alkohol ilegala gazor, gabaz, ilargitzen argipian, etxe benuren lana. Eta abestia da, Moonshiner baten abestia, beren penak eta beren tristesiak kantaten. Bueno, ia gustatzen maiatzu. Ilargipian ari naiz, 7 urte luzetan, diru guztia erra utzi dut, garagardo da whiskytan, soko galduren batetan, naixen apurra oraindik sentitzen, whisky honek espana huiltzen, jauna ez dakit zer kilko naben. Lagunak tabernetara joaten nintzen, lagunakin edaten, jarrai ezinak nitxu esan, makumiak miresten, jauna bedei zaien lurrina aizen edera, mastikaruaren bestez. Goze banaiz, zigarrian edaten, txampon pare bat botxilluan, erlikinoia naixenian hiltzen, mundu osua botila bat, da bizitza hau, tragu bat baino ez, botila hau, zitaria, jak ez da balizio ezer.
Eskerrik asko Irati. Gero Makonak lauko zeiretan kontzertua ez galdu. Bueno, azkana jo birdu, ja. Aldatu bihar dut. Tonua bajatu bihar dut. Bueno, eskerrik asko. Bueno, konzentrako naz pizkaten bestelan. Vamos a liar. Barkatu, Alneban beste gitxarra bat ekarri, baina honeaz nahi neban jo. Bueno, azkanengoa bestia esatu dute moduan, joko gu, eskarrik asko dan hori, benetan, etortiarren. Zaitxut ikusten askorik, hemendik. Bueno, eskarrik asko taldiari, nire taldekidiari lagundu nabenari aulana amaitzen, hasi errola gitxarran mesedez txalo bat. Pakun Calderón, Paterizan. Eta Cesar Tejada, bajuan. Eskarrik asko, bere izan da pizkat daudana organizada bena. Benetan eskarrik asko, Cesar. Eta bueno, hau dozue, jokerra, jokuan okerra. Eskarrik asko, aprobetxa, gelditzen dana azokatik. Horrengor artea. Batzuri entzungo dioso esaten, bai, soro bat naixela. Iargiari begire egunez, deguzki jaren bilagabat. Batzuk kontako dizute, gauzonik ez, gauzonik ez. Baina ez arduratu bilo, zezure onduan ondo nago. Nazamezlari, bidaiari, bertzolari, da pekatari, da beste nago eguzkitzan. Nazarantxole, barregile, gau erdi bakezale, ziur inon ez dut mintzen. Nazabezlari, bidaiari, bertzolari, tapekatari, beste nago eguzkitzan. Nazabatxole, barregile, gau erdi porruzale, Ian noia maitxatzen.
zut berandu baino lehen. Zure kerixak benetan ditxuda zala maitxe. Da gozo, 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 gozo lastantze. Nahi bat duzu, benetan jakin nor naixen. Asamezlari, bidaiari, betzolari, da pekatari. Abeste nago eguzkitzan. Betxabatxole, barregile, gauerdi bakezale. Inor ez dut nintzen. Naiz abeslari, bidaiari, betzolari, da pekatari. Abeste nago eguzkitzan. Nazabatxole, barregile, gauerdi porruzale. Abidian noia maitxatzen. Maitxatzen, maitxatzen zu. Hurrengora arte, eskerrik asko! Eskerrik asko! Hurrengora arte!
Eguerdi on guztioi, eskerrik asko etortzagaitxik ahotseriara. Ongi etorriak baita ere zeuen etxetatik goxo streaming bidez jarraitzen nahi zareten guztioi. Bueno, oain Vicente Martínez daukagu gurekin, txoria buruan eta ibili munduan, estreineko lanagaz zatoz. Lan hau, lan guztie dakate historioe, dau sortua da, edo behintzat hasia itxialdi gogorrean, konfinamenduan. Bai, hola izan zen, eguerdion. Bai, konfinamendu gogorrean, gogoratzen duzu, edanok etxean sartuta, ezin inora joan, ezin inorekin elkartu, eta orduan hasi nintzen esaten, zeo zein beharko duzu zu bakarrik, eta hola hasi nintzen, gitarrekin jolasten, eta hortik etorri zian kantu guzti hauek. Oskorriko kantutegitik, eratorritako kantuak dira, zuzeuke dinozu, bizi berri bat ematen saiatu zarela, ez da, kantu hoiei? Bizi berri edo bentsat bigarren irakurketa bat, ez? Bigarren moldaketa bat, azteko nien naiz kantaria, orduan badana instrumentala behar nuen, orduan hori ja aldaketa bada, eta gero alde batetik, beste alde batetik ere, hartu ditut kantuak oso modu librean, maitasun handiz, baina batzutan ere errespetu gutxiz, ez? Hori bigarren moldaketa, bigarren irakurketa bat egiteko, eta zerbait berria aportatzeko, hori bitzetan. Osondo, azokan gaude, non topa liteke lana? Diskoa, fizikoa, ze bakizu gaur egun diskoa dira fizikoak, eta virtualak, ez, sarean daudenak. Sarean badao, baina nahi baldin baduzue fizikoa eskuratu, elkarreko postuan hor landako ondakazue, gainera vinilo formatu ederrean, eta noski Black Friday prezio izugarri honean. Erto, mila esker, Vicente, estimatuta, disfrutatu, urbildu alzaete pixka bat, holan babes eta berotasun posi bat, emateken, eskerrik asko. Venga, nahi dezunean, mila esker.
Bueno, eskerrik asko benetan. Eskerrik asko horregoteatik, bai zuei eta bai pantailaren beste aldean zaudeten hoie guztiebi. Bueno, ja lehen esan dut asko, ez? Vicente Martínez naiz, musikari veteranoa, txoria buruan eta ibili munduan lan hau aurkeztean atorni, neu bakarrik, altura hauetan, piztinara sartu naiz, piztinara bota naiz, flotadorerik gabe. Bueno, horrek ematen dio emozioa bizitzari, ez? Eta, bueno, dana dira Oskorrien kantuak, begirada berri batekin, moldaketa berri batekin, eta hasi naiz, ostatuko neskatzaren koplak izeneko kantu batekin, Anton Latzaren komposizioa dena, eta Jose Agustin Arrietaren poema baten gainean, eta kontutan hartuta hemen Durangon gaudela Iurreta onduan, jarraian egingo dut Joseba Sabrina Indiaren poema baten gainean egindako kantu, aspaldiko kantu bat, biolin musikaz ditzen dana, ez? Berak esaten du poemaren bukaeran, ez? Filmetako maitaldeak biolin musikaz bezarkatzen. Bueno, eta horren abizango da, horrengo kantua, biolin musikaz.
Eskerrik asko. Ezagutzen duzu dantza, ez dantza da xuri beltza, zikiro beltza, aker beltza esaten dute gare batean akelarretan dantzatzen omen zela, ez? Eta, nik indun nire bertsiotsua. Eta aurrera egiten, goratzen dut, aspaldi batean, Oskorrien ensaio batean, etorri zala Nacho de Felipe, eta esan zigun, topatu dut kantu zar bat, grabazio zar batean, iparraldeko diska zar batean, oso doinu polita, eta horrelako zerbait da doinua, ez? Ni deitzen naiz petiri, izen eierra da hori, berak asko sobeto kantatzen zuen, ez, noski. Eta jarretu zuen, eta bururatu zait gauza bat, doinua inpolita izan da, zergatik ez dugu bihurtzen gure burua aurkezteko doinu bat, ez? Hortik atera zan, gu gaitu zu Oskorri, zuri, berde eta gorri, kantu ezaguna, ez? Eta, doinu hori inpolita denez, nik ere hartu dut doinua, eman diot buelta bat, eta hauxe egin dut, gu gaitu zu Oskorri. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Placer bat izan da hemen egotia, noskia hotzenean, Durangoko azokan, lantxo hau aurkezten. Ja bukatzea noa, beste kantu batekin. Eskerrik asko
zuek danoi, baita ere pantailan beste aldean zaudeten hoi. Lehen esan du diska dauela elkarreko estandean, hor landakon, baita ere zarean duzue entzungai noski. Eta diska gainera berezia da, vinilo bat atera dugu, ez? En plan bilbaino. Polita, portada handia, azala polita, eta gainera azala berezia, nire lagun handi batek egin duelako Ester Galarzan, ni oso gustuan horrekin ere. Horregatik ere merezitu diskoa. Eta bueno, bukatzea noa. Danok ezagutzen duzuen beste kantu batekin, aita semeak, nire berzio berezian. Eskerrik asko eta nahi duzuen arte.
bueno, eguerdion guztioi, edo arrastion, ongi etorriak izan ahotzeneara, ongi etorriak baita ere, zuen etxetan, streaming bidez jarraitzen ari zareten guztioi. Kasi azokaren Ekuadorrera ailegatu gara. Eta, bueno, oraingoan Ibairekin, hemen ahotzenean inor etxeko baldin badaukagu, zeu, etxeko, ze azken 5 urtetan, 5 lan, ekarrituzu, eta orain lan berriarekin zatozie, Triktis, 8-9, bueno, gustatzen zait hori esatezunien, zeure ibilbidea ulertzeko, diskotan baino gehiago, triptikotan ulertu behar deule. Zer esan nahi duzu horrekin? Bueno, bizigara gara batetan, nun diskoa uste dut kontzeptu bezala, 40 minutuko gauza bat, 10 kantakakoa, ja desagertzen ari dela, ez da kasentzurik gizarte honetan, jenta bakar dauka denpora singlea pare bat abesten zuteko. Odan guzti horrekin erreflexio bat egin nun, eta pentsatu nun hastea publikatzea musika, diskotan egin beharrean, triptikoetan, 3 kantutako sortak, eta 3 kantuaien nolabait lotura bat daukate behin artean, izan daiteke lotura estilistikoa, kontzeptuala, ez da? TT8-9 honetan, jende askok kolaboratu du. Aurrekoetan ere bai, lehenengo diskoan 32, bigarrenan egon zian 31 bat, goxokiaken egon zian 120, aurrekoan, eta oingoan 40 bat musikari bat hartu dute, eta, bueno, hemen daude horietariko batzuk, eta baita ere gaur izango gu plazer bat kolaboratzailekin, eta dena, zen 5. aldia hotxenean, etxean, eta zerbait berezia prestatu nahi. Osondo, bueno, azokan gaude, non topa daiteke diskue? Artekale 43, gagozan dakagu estan bat Ibai, Kami, Kalapita, hemen Carlos eta Iraidekin batera. Eta nokituko zuen, bai lan berria, Triptix, baita goxokiak, eta baita horreko disko berriak, eta baita nire taldekoen partaideen lanak ere bai, han izango dituzue, nahi bai zute, plazer handiz, kontzeptuan ostean, elkar ikusiko duan. Bikain, bueno, estimatzen badezue, badakizuen non topatu, eta orain, egurre, txalo bere bat egintzat. Irribarrea zati baten azpian, baina itxaropenak arnasten du atzean. Auzoz auzo, herririk herri, pausoz pauso, aurrerantz beti, gazi geza, bai da bizitza, kolore anitza. Zapore zure zai daude, Tamingo txaba dago, bota jozu azukre pizka. Perrezia da saltza, bertxotan eta dantza, makaioa pilpilea, jaizetako txosnetan. Pauso, lastan nazazu, musuz musu, janengo zaitut, basta, gure altxorra, nire ahoa. Mila zapore, zure zai daude, Tamingo txaba dago,
mundua jatera. Dastatu bizitza, mila zapore zure zaidaude. Zabatu bihotza, etorri nerekin zeren zaizaude. Zabatu bizitza, mila zapore zure zaidaude. Domingo txabadago, bota jozu azukre pixka. Bota, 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 azukrea. Erdion! Ongi etorri. Lehen urtin ezin izan eman gustora presenteu Goxokiak diskoa, eta gaur par bat kanta nahi nebazan jo disko hortakoak. Hau izan da, azukre pixkat, eta jarrituko dugu Goxokia. Marrubizko espaingorria, titipunten zaporestia, Olatezko azalgoria, mi askatu nahi dut guztia, zure pausoen ekaldia, airean luzeie horia, supernova baten diztira, zeruko izar baten begiak, zure doinuaren melodiak, txoratzen aukak. Tentazioari ezinik eutxi, ezinik eutxi, ezin diot. Tentazio hontan eroriko naiz, eroriko. Eman zure goxokia. Osoa nahi dut ez erdia, ez bakea ez amnistia, berdin txikia zein handia, karamelotan ez talia, martirita bekataria, zango naiz gar. Tazioari ezinik eutxi, ezinik eutxi, tentazio hontan eroriko naiz, eroriko. Tentazioari ezinik eutxi, ezinik eutxi, ezin diot. Tentazio hontan eroriko naiz, eroriko. Eman zure goxoki. Badira, itzali ezin diren zuak. Maitia, zure utxunea, ezin betea, zer da sexua, maitasun gabe egiten bada. Tentazioari ezinik eutxi, ezinik eutxi, ezin diot. Tentazio hontan eroriko naiz, eroriko. Tentazioari ezinik eutxi, ezinik eutxi, ezin diot. Tentazio hontan eroriko naiz, eroriko.
Zenako gogoak, eukitezen zuzenien joteko, azkenengo hilabeti oso gogorra izen da, ze ospitaletan eta atzea eta aurrera ebienaz, bizirik zauzenaren seinale, izaten da, normalien hori. Ez da, eta bueno, moten dugu nahiko ondo nahuela momentuz, eta agabizioa gazta, gogo asko gazetok naz. Hona jotea eta disko berri aurkeztera. Disko berri honetan kolaborazio asko daude, eta gara da placer bat guretzako aurkeztea mito bat. Mikel Márquez. Alkarregaz abesti bat kantau dugu, diskontan, badira bidira, eta gaur lehenengo aldiz zuzenien aurkeztuko dugu, esklusiban zuentzako. Badakizu nire musik ez dauela online entzuteko, momentuz bakarrik diskoa erosi dauen jentiek entzun dugu kantue, eta gaur entzungo zuentzen lehenengo bideak zuzeneko bertsio hau, badira bidira. Gabon. Gabon ez, arratsaldeon. Zenbat aldiz didazu maite nauzula ezan. Zenbat aldiz burua aietzio ere Esatea baita nahikoa bihotzea. Badira, dira, bidira, ariak dira eta bira, orekan bila ari da. Badira, dira, bidira, irata mira danira, bigani garra harima. Zenbat aldiz didazu maite nauzula esan. Zenbat aldiz bihotza ez zioenea egitea. Ez da hain erreza adiskidetzea zaurietan. Badira, dira, bidira, ariak dira eta bira, orekan bila ari da. Badira, dira, bidira, iratan mira danira, bigani garra harima. Dira, bidira, sendatzen doa zauria, aurrerantz doan herria.
esker, plazar bat. Mikel Marquez, bere alabakin eta berri du disko berri bat, azokan aurkituko duzu hurbildu mesedez. Babestu Mikel, pertsona zoragarria, duari gabe. Esantzat, itxoiteko esantzat. Berateko, horrenbeste gogo, ez dena izan egoteko. Zuekin, gurekin, Jon Gurrutxaga! Jargi bete-betean Gauerdian, gauerdian Gauerdian Otxoluak airean Gauerdian, gauerdian Gauerdian Zorginak akelarrean Gauerdian, gauerdian Pika, ira, laka boka sega Soy bele armatiro Gauerdian, kanpaiak entzuten dira Gauerdian, gauerdian Gauerdian, arimak alegira Gauerdian, gauerdian Gauerdian, dantzan inerska motiak Gauerdian, gauerdian Pika, iga, laka boka sega Zaizor bele armatiro Banator Gauerdian Gauerdian, jargi bete-betean Gauerdian, gauerdian Gauerdian, otxoluak airean Gauerdian, gauerdian Gauerdian, zorginak akelarrean Gauerdian, gauerdian Pika, iga, laka boka sega Zaizoi bele armatiro Heldu da Gauerdian Eskerrik asko. Jon Carranza, Gotzon Bluesereño Iraidan Sorena, Carlos Sagi eta Alain Gallego. Zako sorte dokan, alako musikariakin jotzeko aukera izatea. Bueno. Bueno, hau disko orkesten gabiz, hau da, triptik 8-9. Eta nire horreko lanakaz ezberdintzeko zuzer badekonda hiru abeslari hauek. Ainara Zizkar, Maidele Garreta eta Carla Sevilla. Txarlo bera, mesedez.
Eta zer berezize nahi izan dugu, kontzertu bukatzeko. Diskoan aurkituko zen abestitariko bat dau, klasiko bat, letra aldetik gutxinik, baina musika guztiz aldatuta dago. Triste bizi naiz eta. Horrekin bagoaz, mila esker ahotseneako, hemen zaudeten guztioi lanian, teknikoak eta organizazioan. Mila esker benetan ahotsenea posible egitarren eta aurrera, euskal musika. Bagoaz! Triste bizi naiz eta hilko banintzo be. Stop! Probi izan da. Beste behin? 1, 2, 1, 2. Dabadunde. Badabadunde. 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 Triste bizi naiz eta hilko banintzo be. Badaukat bihotzia hainbat atxekabe dama bat maitatzen de baina naren jabe sekula izateko esperantzik gabe. Bihotz baten lekua mila banituzke zuretzako maitia izango dirake baina minan lekua bat besterik ez den atzazuanagoa inabarezinde Dija bide oh dabadunde badabadunde dabadunde badabadunde badabadunde dabadunde ene maite polita nola zera bizi zortzi egun hauetan ez zaitxut ikusi ez uste dut zabiltzala nigandik iesi ez didazu ematen atxekabe gutxi triste bizi naiz eta triste bizi naiz eta triste bizi naiz eta triste bizi naiz eta hilko banintz hobe. Agur, mila esker!
Arratsaldeon guztioi, arratsaldeon baita ere etxetik streaming bidez jarraitzen ari zareten guztioi. Heldu egin gara Ekuadorrera, behintzat ahotzenearen Ekuadorrera, kontzertu honekin beteko dugu edo gaindituko dugu marra hori, eta nik aprobetsatu nahi dut, eskerrak emateko eta besarka handi bat bialtzeko, honetan dabiltzan lagun guztioi, soinu teknikari guztioi, streaminga egiten ari zareten hoi, plateruko jendeari, ze, bueno, pues, eurei eskerrebe hemen gauz eta eurek lanian dauz, beraz, besarka handi bat, eta, bueno, orain gurekin daukagu Iker Martinez eta Zaldi Errenak, Oñatitik, 3. lana, dagoeneko, eta, bueno, soinu hegaldiak izeneko lana, soinu frogetan ikusi dut, pixka bat aurrekoa, baino elektrikoagoa dela, edo itxura baten? Bai, jente honek, estos jare akustikoan gauza asko egiten, eta bai, rock and rolla bia itxuria, eta bai, nik uste dut azkenean, gero danok batera landu diskoa da, eta kasu hortan, taldeak beak bere izaera, alegre eta humoretsua eta pitema rockerua, musikala trasladau dela, ez da. Hori da, lehen komentatu dugu, ez da, aurreko bixen aldean, oain prozesuan denok parte hartu duzue, pixka korala gua izan da zentsu horretan. Bai, nire abestiak dira, nire letrak, baina oso bildutzik lokalera eruan da, eta gero danan artean landuta eta osatuta, ez, eta uste dut nota egin dela, talde soinu hori, eta... Ederto, Iker, azkenik non topa ezakegu diskua hemen azokan? Musika zuzenean estanean dau. Handakazue, estimatzen baduzue, egurre, zuek, eskerrik asko.
zer sentitzen duzun. Barruan duzuna bihuztu. Bihotzun gogoan eguzki bat hartuako. Eskoltako ez zaitez inoiz eskoltako. Eskerrik asko. Aurrerantzen mugarik gabe errepideko asfaltua azolindegi sartua dena errepikatzen da etengabe. Ustezko jakintzaz gozatzen beti ezerk ez baxola ezaten beste momentua dela elkartasuna zordien bultzatzen jarraituko du geltokian jaitsi naiz erantzunen bila geltokian helmuga saltatu nahi dut.
Eskerrik asko. Bueno, lehen Lutxo Lagunak esan dago moan, gure diskoak hegaldiak izena dako. Eta hau da hegaldiak diskotik inguratu zinenean izeneko kantua. Txikia eta lotxardia inguratu zinenean azerako harridura ekarri zuen beldurra baina ezkoa laztantzen atzi zinanen sentitu nuen barruan zure asmoa etzetan niri minik egitea jolastuta barrekin bakarrik nahi zenuela ta orduan bat-batean nire ardurak desagertu egin ziren. Goratzen zaitu nigaz jolazen arduraren akaztutan nigaz jolazen betirako gorde nahi dut momentura. Eskerrik asko. Ez naiz zu baino gehiago, ez naiz garrantzitsua, ez dut biktima izan nahi, ez da ere heroia. Ez alda horren handia ez izatea lurrari gogorrelduta arrisku gabe inoraz bian hartzeko gure pisuaz minduta. Dena errez baldin
zen axola. Irabazleen kantoak barregarriak dira. Ez alda hobe handia ez izatean, lurrari gogorren duta. Arrisku gabe inor azpian hartzeko, gure pisuaz minduta. Handia ez izatean, lurrari gogorren duta. Arrisku gabe inor azpian hartzeko, gure pisuaz minduta. Eskerrik asko. Sartuan ezazu galdetu irtera, orain heldu nire eskua, autoaren martxan datzera. Goaz galdetu zen ez utzinaz, ezer egin gabe, oaz azkar eta urrutira, azken konturarte, zutan zure edertasuna. Zabalditzagun lau haizetara, zure barreneko beldurrak, ez dizkizut kontatuko inoz, lasai, apaintzatez eta horri biziz pintatu ez baina, gaur gaueko dantzak urrut dira, balira bezala.
daude akatsak da azdurak ikusten egoten naiz gustora eskerrik asko. Bueno, ontsi, azkenak ingo da, eskerrik asko, hemen lanean zuzen danari beraza konpainia, placer bat. Eskerrik asko montajiatik eta eskerrik asko zordu zueri, tortiatik, eskerrik asko. Hau da bakarrik jongo. Sentitzen dut egun argitzean dena berriz hasten dela usain hori argi berezi bat nire barruan sartzen da zaitez altxako buruak da irekitzazun lehioa ez berdurtu erreza izango bata era bakarrik joango da ez nuen honaino heltzean inolaz ere espero odol gabe uste nindutela pentsatu dut egunero saiatzen naiz arrantziak entzen erdira naiz baina ez zaitik horta ez nazaitez altxatu buruak da irekitzazun lehio bat beldurtu erreza izango da era bakarrik joango da eskerrik asko hori gugara Iker Martínez eta Santi Arenak placer bat izan da hurrengo arte
Atxaldeon, mila esker etortzagatik, hau txeneara, bete-beteta dago. Bueno, haingoan, bengo, dator, hip-hop originala egiten, ikusi gu soinu frogan, pixkat oso hip-hop originala, eskaintzen duen gaztea, oi hartzundik, eta espero gustatzea, mila esker gerturatzeagatik, teknikariei ere eskerrak, kamara atzean zaudetenei, eta bueno, aurrera goaz, mila esker. Imaginez la forme de la boîte crânienne, son épaisseur, sa dureté. Comparez le plan mental à une scène de théâtre sur laquelle évoluent des personnages. Ce sont les images, les pensées, les pensées, les pensées. Ordonnez à ces acteurs de se retirer et conservez une seule image. Installez-vous dans cette pensée et de ce moment, vous cessez de faire et commencez à être. Les pensées. Les pensées. Get ready, you gotta move. Arratsalde Durango World Rap. Yeah. Tani beti zurekin, zan izun duela asko. Hain idazten bakarrik, zugabe bino nerekin. Tani beti zurekin, zan izun duela asko. Hain idazten bakarrik, zugabe bino nerekin. Beti zan digute hau ez dela hola, beti beste bat maite berdugula. Guze lehenengo zuri maite eta geho bestia emaiteko jazu. Azkatu katiakiak pilatu zure bitia, hemen digertu edo urruti. Zailo purua jaudela betiko. Begiratu zer naz, ikasitakoak buruan, erlojuan horratzak tripan, beldurrik gabe altxa burua eta ze ibili beti azke, hautsi beti kate hoiekik baliokela. Betiko modu handikona, betiko dela bizitakoa. Batzutan ez jakin, bihotzaile da burua izegi askotan ikasi. Binondik erortzen gala hemendik, zakoi begiratu zer naz, ikasitakoak buruan, erlojuan horratzak tripan, beldurrik gabe nola? Altxa burua eta ze ibili beti azke, hautsi beti kate hoiekik baliokela. Betiko modu handikona, betiko dela bizitakoa eta ni beti zurekin. Zan izun duela asko, hain idazten bakarrik, zugabe bino nerekin. Eta ni beti zurekin, zan izun duela asko. Hain idazten bakarrik, zugabe bino nerekin. Zugabe bino nerekin.
Durango zemoz bade ondo, ze World Rap. Ni esker mundu guztia etortzeagatik bihotzez. Jera ebengo jartzun, oendikan gaztia galako. Yeah. World Rap. Milaka momentu hemen dikara, herriko jaitan zurekin bueltaka. Betiko modun atxakopak, gaztiak alako gorazak, zenbat aldiz erorikin. Milaka momentu hemen dikara, herriko jaitan zurekin bueltaka. Betiko modun atxakopak, gaztiak alako gorazak, zenbat aldiz erorikin. Hemen jarraitzen gula, hemen jarraitzen dugula, ja. Gaztiak alako, ja. Hemen jarraitzen dugulako, ja. Plazan mozkorra, atzokoa gogoratzen, saioka mai gaur berandu jongo galan. Betiko modun atxakopak, lagunak jajun dila berak, berriro bakarrik anozen, berriro hemen galduna zen. La, na. Berriro hemen dikan bakarrik nozen, la. Atzokoa gogoratzen gaudela, zenba denbo pasa den aietatik, nostalgiakin eskutik berriz, no. Ta hemen berriz, bueltaka tabernatik, ta zenbat aldiz aurkitu nintzen zurekin. Zuri dazten oaindik, no, ja. Lagunak jaindula, berez ez dela hola, ta hemen berriz, bueltaka tabernatik, ta zenbat aldiz aurkitu nintzen zurekin. Zuri dazten oaindik, no, ja. Lagunak jaindula, berez ez dela hola. Milaka momentu hemen dikara, herriko jaitan zurekin bueltaka. Betiko modun atxakopak, gaztiak alako gorazak. Durango nola World Rap, Durango. Hemen jarraitzen gula, milaka momentu hemen dikara, herriko jaitan zurekin bueltaka. Betiko modun atxakopak, gaztiak alako gorazak, zenbat aldiz erorikin. Hemen jarraitzen gula, hemen jarraitzen dugula, ja. Gaztiak alako, ja. Hemen jarraitzen dugulako, ja. Jo, mi esker. World Rap, zara uterai. Nengo kanta beti, iesi gaudelako, bai? GG. Izarrei galdetu nien zuregatik, zure lekua bilatzen segi. Milaka momentu, nere burua bueltak emanez, atzokoa gogoratzen. Atzokoa gogoratzen. Atzokoa gogoratzen. Euria izen bat denbo pasatu duden, neguko guztiak euripian zuri dazten. Zenbat aldetan zutan hemen dikan, zerura junginen. Erutinak itotzen, hartu gauzak tabaguz, hemen dikan urruti behintzat. Zenbat aldiz jan genuen, hemen dikan altingo genula, ja. Hartu gauzak tabaguz, hemen dikan urruti behintzat. Zenbat aldiz jan genuen, hemen dikan altingo genula, ja. Kadilak baten bilek ondartzatikan, zigarrua belarrian jarrita. Whisky kopa bat, leiotiko juka ez dugula nahi. Ta
Ta beiratzak olatuen dizdira jargian, argilakin batean, anana. Zutan ni hemendikan eguzkia atera, arte. Egungo alako jaia, Atzo izarrei zure gati galdetu nien, Biek izarrak ikusten gaudela. Hartu gauzak tabaguz, hemendikan urruti behintzat. Zenbat aldi izan genuen, hemendikan aldinko genuen loia. Hartu gauzak tabaguz, hemendikan urruti behintzat. Zenbat aldi izan genuen. Bai, mi esker berriro, mi esker. Zeinak ikantau. Ateatzen duela 6 egun, World Rap. Esnatu zabeldurkape urte asko gurpila beira. Zenba momentu lanak itotaldein nazula. Bere pide gainen bakarrik hemen, izarrei edo zer galdetzen. Ta galtua doen ez norabide gabe, beti biharku ganbe. Izarrei edo zer galdetzen, bakarrik teiatu gainin ez txerita. Momentu asko galdu ginen, esango zuten nahi begira. Milaka pauso zurekin, beti beldur gabe guztelako. Atza begira beti, eskualdu, da oiuin. Erutina ezaio juteko bizita bakarra. Da ez etxik, nekatuak gaudelako beti komoduna mestua. Oiuin! Pirulo ez etxi, saioko ez dela, bileke mendikan, ungo gala, saioko ez dela, bileke mendikan, aztele kuatea, Logoa birata gulanin gaude eta bihar berriro berde. Betiko moduan, bueltak ematen, beti biharkuan ben. Zerreien zer galdetzen, bakarrik teiatu gainin eserika. Momentu asko galdu ginen, esango zuten nahi begira. Milaka pauso zurekin, beti beldur gabe guztelako. Atza begira beti, eskualdu, da oiuin. Errutina ezaio juteko bizitza bakarra. Da ez etxik, nekatuak gaudelako beti komoduna mestua. Oiuin, Oiuin, Pirolau, ez etxik, saio gau, ez dela, bileke, mendikan, ungo gala, saio gau, ez dela, bileke, mendikan, bestele, kuatea, ungo gala. Urreo kanta dijoaz, guazi ginen parkian, eta gure musika pizkanaka mundura dijoa, parketik mundura. Like a rockstar, yeah. Yeah. Like a rockstar, diru gabe musika iten jau. Egun guztiak kalian hotza, parketin mundura gure musika. Iozak bolu like a rockstar, diru gabe musika iten jau. Egun guztiak kalian hotza, parketin mundura gure musika. Iozak volumen alzenek apostu iten zun, gure gatik kan, bakarrik ikasi genuen ta,
Laguna ideia inana, bideo bat atera jaia, nola jarraitzen dugun lagun, olatu bat, bezala bat horrela. Agira, zenbat aldiz esan genizun berdina, parketik mundura. Esan ziguten ez zintzela amestu, inogu ametxetan bizigea. Esan ziguten ez zintzela maitatu, inogu maitasuna zeniaga. Like a rockstar, diru gabe musika iten ja, egun guztiak kalian hotza, parketik mundura gure mozika. Diozak bolu like a rockstar, diru gabe musika iten ja, egun guztiak kalian hotza, parketik mundura gure mozika. Iozak uste dute goian daudela, binopean daude, tagu hemendik lagun arten baguria iten, udara edo neguan beti, kolian bafle batekin, defendatu zuria dena taurrea sek. Olatu bat, bezala bat horrela. Zenbat aldiz esan genizun berdina, parketik mundura. Like a rockstar, like a rockstar, like a rockstar. G. Oan ja bai, abestuko dut azkeneko kanta hau idatzi nun Bartzelona nintzela, nola baita herrirako buelta hortan, eta zuentzako da, beti jakiteko denbora dakagun garrantzitsuena dela. Ciao, BNG, world. Denbora. Eta guazen bilo beste mundu batean inor gabe. Txikitako momentuak oroitzapenen katiak heltzen naute. Hau haindik hemen gaude, denbora geldi nahi, lagunekin beste trago baten bila saioka maila zaitzeko, ondo gaudelako, herriti martxa mundua ezagutzeko. Auzotik bikete, lakoste edo rap laude, low life herriko gaztia bat uste, betiko martxan herriko jendia, udara dornegun negua. Mila ilusio, bine aukera gutxi daude, mila arazo, bine aurrera begira gaude. Zailo denbora ez etortzeko, parkeko mutilak gizonak, nekatuan ozitxoiten beti. Oin biran uno zen, nahi duten aiten aranata zen, esan atzokuak aztuta segi, betiko bankuan gauian anai nekatuan ozitxoiten beti. Oin biran uno zen, nahi duten aiten aranata zen, esan atzokuak aztuta segi, betiko bankuan gauian anaiekin. Eskutik helduta guazen bilo beste mundu batean inor gabe. Txikitako momentuak oroitzapenen katiak heltzen naute. Hau haindik hemen gaude, denbora geldi nahi, lagunekin beste trago baten bila saioka maila zaitzeko, ondo gaudelako, herriti martxa mundura, parketik mundura, esaiok bengo nola. Gauzak ez diela inerrexake, leno laguna zen hauan ezaguna delako. Zenba momentu herriko leku bakoitzian, zenba denbora zerbaiten bila ibiltzian. Milaka huelta eman zu ikusteko, izarrekin zaudela goian, nekatuan ozitxoiten beti. Oin biran uno zen, nahi duten aiten aranata zen, esan atzokuak aztuta segi, betiko bankuan gauian anai, nekatuan ozitxoiten beti. Oin biran uno zen, nahi duten aiten aranata zen, esan
Azten da bilelako Irten bide bakarra bizitza ontako Arazoak lepoan jo dizutelako Ura hauetan igeri ezin delako Borroka jarraitzen dugulako Oain bai, egitan mi esker, aurreko jatzeko editorizazten guztiei, Gerai, bengo, jartzun, mi esker bihotzez, bale, mi esker. Atakagu, barrazioa denak, mesez? Zorrikoa Gerai, bain. GG. Mi esker egitan. Mi esker. Entro mi flow, entro mi clan, mi voz como Jackie Chan. Que lo que dan, mil cuentos, mil promesas que enganchan. Yo sí, yo fui lo que te digo, people. El dinerito es el gobierno quien lo roba, chico. Habla tú, habla, como si yo te fuera ajeno. Habla tú, habla, política cochina vemos, pero lo que tú esperas, si te espera, desespera, verán. Así que juega, juega por la escena verdadera. Tíralo, tíralo, pásalo, písalo. Se negó, se te olvidó que el tiro no tiene vuelto, no.
Bueno, ba aurrera goaz. Atzaldeon guztioi, atzaldeon baita ere, zeuen etxetatik streaming bidez ikusten nahi zareten guztioi. Bale, oain itxordu berezia daukagu, besterik ez badere, Makonakek 10 urte bete itxulako, eta, ez dakit ospatu, baina azokarek harri duzue 10 kantuk osatutako LP bat, bitakora, eta, abia puntua folk and rock errebeldie, baina, murgi egin duzue hainbat estilotan, ez da? Orkestuko duzue pixka diskue? Atzalde ondan hori. Bai, hemen Makonak lekitxotik eta bai, komenta demora lutxok, gero 10. urturrena ospatzen gaoz, eta hori ospatzeko, 10 kantuz osatutako bitakora izeneko diskua, kaleratu dugu. Eta, esan da mora, folk rockan oinarritzen da, baina, pixkat komplejo barik abiatu gara. Bertan 10 abesti, kasu honetan 11 kolaborazio dauz, eta, oso pozik emaitzaz, eta ia, gustuko zuen. Joseba, kolaborazioak aipatu dituzu, irati, hori, bakite kolaborazio mordoa, daola? Bai, azkenian kriston sorti aukideu, bai Euskal Herritikan eta Euskal Herritik kanpo parte hartu duenak, eta, Lierreko Lider Nandok, Deskontrol, Odei, Kaleko Durdangar, hemen, Steve, Stef Lanasekoak, Martillo, de Capacesekoak, pila bat izan dira, eta gisa da kriston lana egon dala horratzian, bai gure aldetik, Maukan aldetik, eta, danon artian lortu dugu ez, danei eskerrak. Bale, zorionak, besterik ez, badakit emetik aurrera, bira bati ekingo diozula, kontzertuak egingo dituzula, adibiliko gara, eta, ja amaitzeko, azokan gaude, diskoa non topa liteke? Bai, Maukan estanian gaoz, Artekale 45, eta, ongi torziak izango zari, kontzertu bukatu eta handik ibiliko gara, eta alde zarrotiko, eskerrik asko. Eskerrik asko, venga, egurre. Ariak
Gozatuko zarete, garete! Balearen bertsoak! Guazen! Ozeano ezberriketan, bizi den nomadan ez dit. Plastikozko kontinenteak flotatzen ditut ikusi. Baina zertan ari zarete, batzera huetarik ez da. Silborrera begira zuen espezie madarikatua. Hasta sábado respirar. L'economia pique sol, a subir o seu esperar. A te gravitar la por, a que sabe se besar. Es que se me nena fan, es que da buena me parte crueldad. En tu será con tu asida. SOS bizanteriari, zauriak itxi lurrari. Durango balearen bertsoa tau! Itxasoari abesten, romantizismoa jota. Anaia errebakitotzen ikusita zue bostasola. Zaborrez betetako dartzan, otako dut azken atxa. Kanaria zelako hanurdaia dut plastikoz beteta. Politikoki zuzenaren diktadura! Beti kamuflatzeaz nazkatu da holakarroa. Nigandik espero dena egiteaz aspertu nahi. Egunero hiruzpalau mozorrotu berronek. Identitate krisi batean giltzatu nau. I'm going to explode and cover everything is in zero. My mask, my honey hole will down. Irautzian, ni naiz kapitaina. Politikoki zuzenaren diktadura. Kontsumoaren zurrumilloa presonago orain. Anima saldu genion lantegiare aspaldi. Bizitza erdigunera ateratze horretan. Ez diogun lusuari uko
toki zuzenaren diktadura. Dogma eta sermoiek nazkatuta azken aldian pazientziaren txokatik arifin bat geratzen da. Anti-sozial txamara bilakatuta badake zintzotasun ariketa bat dela sinetzen. Nire ontzian, nire ez kapitaina politikoki zuzenaren diktadura. Nire ontzian, nire ez kapitaina politikoki zuzenaren diktadura. Biluztu ezin dute zer ulertu zergatik egiten duzu. Eromen honen drogekin zer ikusirik ez du. Pastillak gazi gozoak bainitu errepideak rock'n'rollaren bizioak. Zeren tabilen harriari ez zaio inoiz gorotiorik hazen. Plastiko zotluturotan idoloak altarean pazoinonetatik edan. Piramidea musikariak eutxi dezan. Nazein modernoak garen urtean behinko beta sendura gondizka sinatzen. Ta ez gara isilduko inoren aurrea kontzertu batzuk lortzearen. Eta noizbait ontzi hau ikusten baduzu nora ezian. Kantu hau ozekarri gure belarian. Pasatu zen! Abian dela, gure bidaia, montaion idariokak gauzaia. Joko horiek, erretuz ditxutzen, tabernan egongo gara pitxarrak ustutzen. Kaiola moztu dizute eroa mugatu zure txilloa. Txoriak ez du abesten alpisterik ez bada. Irrati formula hortan nahi baduzu norbait izan begeratu patriketan. Txoko horretan txartu baino nahiago zure porrozorria izan. Eta noizbait ontzi hau ikusten baduzu nora ezian. Kantu hau ozenkari gure belarean. Bazen ozenean! Abian dela gure bidaia, montaion idariokak gauzaia. Joko horiek ez gaituz ditxutzen, tabernan egongo gara pitxarrak ustutzen. Abian dela gure bidaia, montaion idariokak gauzaia. Joko horiek ez gaituz ditxutzen, tabernan egongo gara pitxarrak ustutzen. Eskerrik asko! Implosio kantua! Hauze dugu ezkerraren zirkua. Hauze dugu implosio kantua. Ezkerraren sigle katalogoa. Txakurrari bosgarrenan kabiatzeko hau baitela gogoa. Geuterra, karrera militarra, agerioa etxean kokatzeko dena utzokatu beharra.
Etxean sartzeko banketxe batekin ezkondoa zara. Taboa, hau bai komplejua, bizia doakigu baina ez gara munduaren zentroa. Bandera guztiak beltzez pintatu ditute eta marraztu diet garen zurra. Itxasoan dago nire bandoa. Manifestu txosten panfleto pankarta, artikulu sobredosiak kontra, infoxikatuta dut eritzea. Aiba danok! Gorriaren tonuen arteko taka, onza ose bai! Odresaren gatik, egiten dut topa, guztion bultzadaz mugitzen daria. Bestera zer! Bestera goazen, zakutik hartzera. Eskerrik asko, hause dugu, ezkerraren zirkua. Hause dugu, inplosio kantoa. Hause dugu, ezkerraren zirkua. Hause dugu, inplosio kantoa. Explosio kantua! Eskerrik asko benetan. Joe, zelago berotasuna. Aiba, kaina pixkat! Hau da, balazta gabe! Bizitza ederragoa da! Rutinaren eskabo, egunak ez dituzuen ezen jada. Albo bidetik irtenez, gero zaraka batean haste da larma. Espiritu kritikoa, aspaldi joa zitzaizu lotara. Ubelta sare sozialak dira zure erlijio bakarra. Bela buruak laru gorritan dituen eskatza bezala. Arreskatu zaitez, balazta gabe bizitza ederragoa da. What you say, leave thoughts upon the first that's the way. The response, pollution everywhere. Keep yourself and clean the air. China shototezen abiziera shota autoritatea. Polizia izatea, ez dira izarinez gure aukera. Bera buruak laru gorritan dituen eskatza bezala. Arreskatu zaitez, balazta gabe bizitza ederragoa da. Deabrudi hurrien irudimena. Gertxe bi porteri, baloi zarra eta geure araua. Bizitza laborregia, pantalla batetik ikusteko. Altxaz zirikatu, bideko harriak oinetan sentitu. Balazta gabe! Buruak laru gorritan dituen eskatza bezala.
Eskerrik asko! Eta bueno, hemen egon gara pare bat urtetan, ze beste behin ez dugu astuko gure artean falta dizen danak. Borrokan dabil herri bat osorik, duen indarra gure alde da. Borrokalari herri bat osorik altza da kalera. Esi artean eukazelatan, egunak eta ordua zelatan, harrapatuta euren lehioetatik begira, zelduko hote diren herrira, labor madira teiatu bat eusten, beraien kabuz ez diren apeusten, baina indarrez eroriko den etxe utxara, emaiozu azken bultzada borrokan dabil herri bat osorik, zuen indarra gure alde da. Borrokalari herri bat osorik altza da kalera. Pizzatutako pareta hautsiak, botako ditu gure erautsiak, gau ilun honek bere amaiera du gordeta. Egu sentia dator, dator eta borrokan dabil herri bat osorik, zuen indarra gure alde da. Borrokalari herri bat osorik altza da kalera. Herri berri bat da, harritik harrira jasoa, tantaz betetzeko askatasun itxasoa. Entzun daizen! Harri berri bat da, herritik herrira jasoa, tantaz betetzeko gure torkizun osoa. Borrokan dabil herri bat osorik, zuen indarra gure alde da. Borrokalari herri bat osorik kalera, rokera. Borrokan dabil herri bat osorik, zuen indarra gure alde da. Borrokalari herri bat osorik kalera, rokera. Eskerrik asko! Bagoia samaitzen. Urte erditxua, pildoria. Eskerrik asko urbiltzoaren dan hori.
Zerbezien komandua eta berriari zua emongo dutzo. Aginak erakusten, altzuei jabero. Zerbezien komandua eta berriari zua emongo dutzo. Zerbezien komandua eta berriari zua emongo dutzo. Eta bai, on bai, bele bentzak, arrotasuna, amo! Ezkontza eta erua, familia santua, geitraz eta boierek zai infernua. Kondoia pekatua, hilketa abortua, masturbatzen bazara, erreko zara. Pertsona ziklikua, baduzu hilekua, etxea garbitzean dago bakua. Mutiek trabukua, nesek berizalua, autobus lara jorri, emaiozua, ja! Eta egian, absolutuak, begiak ateratzen diardu berean. Erretzen ari dira, pasarte ilunen, betetako liburu eta templu sakratua. Gola! Tokinen hauzia, terroriste jauzia, Europa sartzen den Troia zaldia. Titularra sortzia, zuen abilezia, ozen dut agezia, haue mafia. Dogma eta egina, absolutuak, begiak ateratzen diardu bereak. Erretzen ari dira, pasarte ilunen, betetako liburu eta templu sakratua.
Mil esker eta atxalde hon etortzagatik, akaso etorri aurrera xeagor, kanpoko tokia izan dezaten. Holtza gainean, Abi eta Etxekalte eta Abi nolatan sortu dela ekimen hau? Azteko, usturaz, eskerrik asko tortzegatikan eta etxetikan ikusten ari zaretenok ere. 2019ko Durangoako azokan hemen bertan ezagutu ginen, batak eta besteak musika entzuten genuen eta ezakit, asko gustatu zaigun eta hasi ginen geratzen eta ezakit elkarrekin kontzertuak antolatzen saiatzen eta holako batean datu ginen nahiak bezala gehala eta zerbait egin behar genula, beraz hortik arimak denboran atera dugun single bikoitz hori. Daukazutela non, salgai? Bai, Artekale 33, elkarren postuan, single formatuan, viniloan, 7 pulgadako vinilotxo bat, eta hortxe. Mila esker, ona hautseneara etortzagatik, aurkeztera zuen lana, disfrutatu, zuek ere, ondo pasa, eta hurrenga arte. Eskerrik asko, aklarazio txiki bat. Abin bi bakarri gea. Eta elkarrekin bi kanta bakarri azkagu, así que joko ditugu kanta batzuk elkarrekin. Osea, koloreak. Iradokizu bat jauka Aukeratu kolore bat Ixen eskala osoa Jorratu duzu eta Arresitua duten mendea Horia da gozea Urtetarekin ez duen euria Eskerrik asko! Gaur kontatut azkenekoz
Zenbat alditean egon naizen amildegian Usen bat ekarri dit ikusi dudan argazkiak Ahaztu banuen zoriona zen Edonon aurpegia ikusten du Formatu gabeko irudi bat Garritu ezinen ordana Zara askazina dirudi Naizta irudi ez da ezin naita ez behar dut Ilunago gara Baina zen antzeman daiteke Aurpegi bat irudi ezagutzen dut ni Bueltatzen zara nire formatan, nire lekutan Pentsatzeko lehen batek Batu nau berriro Horrela begiratu Ta zuraina aurkitu da Hau kontatu dut azkenekoz Zenbat alditan egon naizen amildegian Eta gaur, gaurkatu dut azkeneko Zenbat alditan egon naizen amildegian Eta gaur, gaurkatu dut azkeneko Zenbat alditan egon naizen amildegian Eskerrik asko. Eskerrik asko! Itzazokoitik bizi zen, oinez narrua zapaltzen, berriz aurkitzen zituen, betiko begiaien. Airear naztean, agertzen joan ziren, zer zioten, betiko begiaien. Eriontzaren alde, zeudela ematen zuen, hortako egunen batean, uranditan sortu zen. Arnia zagaltzen zuten, betiko begiaien. Itzaltzen hasi ziren, hasi ziren.
Eskerrik asko. Bueno, txekalde eta abi gara, Bermio eta Bilabonatik. Eskerrik asko benetan, dan hori etortik gautxiek gaurko egunien. Eskerrik asko. Nire moduan bai, onera hasiko dira lorak hazten. Eta orduan bai, nire moduan bai, onera hasiko dira lorak hazten. Udazkenan orain sustraietatik eman lorea. Eta orduan bai, nire moduan bai, itzali dena, erabili gaua, itzali deno, zitasuna. Orduan bai, moduan bai, onera, hasiko dira lorak hazten. Udazkenan hitzak sasoietatik erau, zintxo dira. Eta orduan bai, moduan bai, Gaua badia bia, ilunak ziren aldi, aie, koloretan daude. Egun aurraren zain, egon nintzen negua, bezarkatzen duen. Laurogei urteetan, hainbat ordu pasa ziren, eta orain atzera kontu baten. Eraiak orduan, iritsi da negua, bazoazte egoekaz urrutiko zerura, oraindik ez dena ezagutzen. Eraman, beroa, begi urdinetara, eraman, arnaza, itxasazpietara, egun senti zabaletan, kanpoko belanetan, zapaldu berriak izanen. Berrioko jendieta, oroituko aldira. Eskerrik asko benetan! Berriro guazabira. Izoratzen mutua, no komplikatua. Nola xan, nola jasan, orpegia meloa. Jara zara zionala, inkoherentea. Nola xan, nola jasan, entzunako gauzena. Entzunako gauzena. Sortutako gazte
zerua. Gertu ikusten du, hauts bilakatua. Galdu dolu dara, azken arnazea. Ametsa izotan, murgilua. Izanaren lotxak iragartzen duen lotxak inguratu eta gure esan musu galoak, buru galoak. Joker bat, narcisista hutsa. Narcisista hutsa. Ide joker bat, narcisista hutsa. Ide joker bat, narcisista hutsa. Bueno, zer moduz? Ez que lehenengo aldia da egiten dugu lau, abiren kantuak, badakizu bi gehala, txekaltekoak lau. Orduan gu afinatu geha, behaiek bezala, eta gure kantuak kantatu ditugu. Experimentu. Experimentu bat egin dugu, beraz, bueno. Haigea hitz egiten, ze demoa behar dugu bateriak platoa jartzeko. Beraz, txalo bero bat ikerrentzako, abiren kantuak jo ditula. Opa Bermeo eta opa Txekalte. Ondo goaz, ondo goaz. Eta hori nahi dunak Artekale 33, elkarren postuan dauka fisikoan gure elkarlan hau, harimak denboran, beraz, bueno, nahi duna pasatzeko. Tristoriak. Gertatu dena ez baitut ahaztu. Berriz burura ekarri dezagun unea jetara murgiltzen eta eramaten gaituzte uzia saltzen. Estaltzen nintzela, izgali arte,
dugun historia. Bi esker benetan. Orain bai, kolaborazioak. Hau da Arimak denboran. Eta azkeneko kontzertua da ere, elkarrekin joko degula, nintzen luzez. Beraz, haber, disfrutatu. Eskerrik asko benetan. Bestearen etorera mirazten, berbazarren makialean, eklektikoa bihurtzen, azala berritzen, aldi berean, inspirazioa bada, gure benetako lenkara, saiatuko gara eraiten, espanak zaporea, galdu ez dezan. Zitzaren akordea, eskatu zen alde, animaren beste aldea, matiako gainitzen, nor naiz, dantzan zenidate, norbait zara, gerian izkutatzen, itzilpea. Isilpean agerian, izkutatzen duzun akordea, temultzadak behartzen hau, elkartzera eta izearen babesaz, murgildu leiteke zure, harimaren barrura intzaren azera, azaleratzen duen horri, iztira ematera. Zitzaren akordea, eskatu zen alde, adimaren beste aldea, matiako gainitzen. Zitzaren akordea, eskatu zen alde, adimaren beste aldea, matiako gainitzen. Norbait zara, gerian erakusten, isilpea. Woohoo! Zure aurrean saiatu zara eskuak inertzen, baina zaizkio zure mugak puxatzen. Alekin dizu eskuetan materializatu. zaizki. Denboran ordena kaiatu zaizki.
aldatu zaizki Zure ondoan Denboran ordenak aldatu zaizki Zure ondoan Denboran ordenak aldatu zaizki Lehenago saldu, da gero lotania zen Zure ondoan Bizitzen luzea baino erail Zure ondoan Normala izan da, badakit ezin dela ide Berdina baina Oran, onerak aldatu zaizki Oran, onerak aldatu zaizki Oran, onerak aldatu zaizki Mi eskerretan, etxekain eta bi, berrio eta bi agona, haudarima denboran, gabon! Mi esker eskerrik asko unai soinuan. Eta hotxenako jende guztien eta zueko betezagatik mila esker benetan. Urrengor arte.
Badagiro, bueno, holtza gainean ieskide, hainbat urte lozorroan egon ostian, zemuz izan da itzulera, lokalera itzultzean sentsazio hori eta... Bueno, ederra, ez? Lagun artien eta guztetaiakuna egiten egotia beti posgarri izeten da. Eta, bueno, egiz esan elkartu ginen lehenengo momentutik sentsazioak onak izendia, hasi que posik. Tinko gurean diskoa orkestera zatozte, non topatu daiteke diskoa azokan? Azokan diskoa eskuragarri eukingo dozuen musika zuzeneaneko estanean, 8 euroren truke, eta, bueno, bertatik pasau ez daukuzuen akzedia eta erosi. Gomendagarria. Hori, erosi. Mil esker zuei, ona etortzearen, orkestea zuen diskoa eta, bueno, gozatu, bai, disfrutau. Mil esker. Beha, gente, egurra, Bueno, esan bezala, hau da gure diska barria, Tinko gurean, gozatu! Itxugarrak piztu dira txikarra zute bihurtzean Guarranoaren ergaleik alpotutan Marrakez behar denari heltzeko berriz ere golpatzeko Arkaitzek izara ukabila Roka zainetan punka izaeran eta borroka bihotzean Doinu militateak formazioa Bata izaten den argitan hautsi ziurtasuna Hiru hortzaren zorroztasuna Iragana, iraganda Oskarbi erabat iparra Arantarteko bidaia Baita baita errazena Biderik zuzenena Eutsi kolpean, eutsi moldean Motasunez goaz aurrera Eutsi kolpean, eutsi moldean Osorik ez altera Eutsi kolpean, eutsi moldean Zutau jarra zerre artean Tinko gurean, kontuz pudrean Era bat iparra Arantardeko bidaia Aizoz baita errazena Biderik zuzenena Eutsi kolpean, eutsi moldean Eutsi kolpean, eutsi moldean Motasunez goaz aurrera Eutsi kolpean, eutsi moldean Osorik ez altera, eutsi kolpean, eutsi moldean Zutau jarra zerre artean, Tinko gurean, ireskidean Eta kontuz putrean, putrean Baridarion, bizigina Odol gorrituta kasoa, esnatu dago izalean
lanera bidean, irratian neban lantegian, betorkizuna zer da zeru gaiunotan, gorrotoraz bat sentiaraztera, derrigortuan, zigortuan, Horria eskuan, norentzat badakigula, borriztinatutako kalen erdian. Begira baridarion, bizirina, begia zabaliz lanean, laburdu zu atxedena. Makinek abentziaren artetik, kalera ateratzean, aurpegi estalien atzean, bestanda egin duen realitatean, gorrotolat bat sentiaraztean, derrigortuan, zigortuan, horria eskuan norentzat badakigula, gorriztinatutako kalen erdian. Irula Gorrotolatz bat sentiaraztera, derrigortuan, zigortuan, Horria eskuan norentzat badakigula, borriztinatutako kalen erdian, gorrotolatz bat sentiaraztera, derrigortuan, zigortuan, Horria eskuan norentzat badakigula, zutan diren kaletan, begiak lertu arteko bizigrina. Bizigrina! Agurra, gente. Venga, agurra, cabezón. Ikusirik, gauden otzan, hartalde barruan, izalegezkoa den moduan. Itzurak orde, galdegin orde, kotxokiak urtzen diren erako txakurrak dituzte. Bake sozialaren mesedetan, hartaz atitzen duten bitartean. Goaz, norakoaz, zenkakin bare, okerrekin zuzten. Goaz, norakoaz, zenbatzen dake, egi hertzak, itzuzore. Irukutxak egata, aurrera penaren kautxoentzat. Borroien gain, zabiaren pixua, kapitala goren den sistema. Kontrol sozialaren telepartaire,
oligarka ustelen bete Zankiak endu ezean gurtia ezinete Demokraziaren goiburuak Laguteren buruan itzorduak Tabagoak norakoak zeikakin bare Okerretik zuzen Tabagoak norakoak zenbaten dake Guabildegi hiertzak Biltxotole Barriak iduratu indarra Geldi bada zuila baino ez da Multzaraka idea irekizoa Ibikian sakon utxian zorraza Bortxaz ez duten daitozen zaituen horre Eragin jazoi Eragin bete Apa! Ez gaitezen ardizek izen la hostia! Txapeloker, txapelgorri! Ez gara initzizak minena Balere agurra ez gaitzen genion beti elkar Baina azken notizia Dantzaren la polizia Multur banatan gaude la primizia Marroqueriz puztuta zabiltzan ontan berriz naskar Zerra txustela besterik ez alda Konkientzia ilun hortan bide lagun izan dituzu berak Ipoitzeko garaia, tabaiter Pentsatu alduzu inoiz tontzaren Zeharraio Saripeko txakon bat gehiago Zeharraio Guazolakon gauzi baio Armatuaren itxurapea Kondio bat besterik ez zara Borrero hutsa borrego gizan nahi gaituzte Goien esanetara duintasuna zalben azpaldi ez dakie Mercenari hutxala, tabaiter Pentsatu alduzu inoiz noa erden Zeharraio Saripeko txakon bat gehiago Zeharraio Batolagun gauzi baio Saripeko txakon bat gehiago Zeharraio
Apai, bizi honen, herri honen alde bizia eman duten guztieri, zirrara direlako. Ito barruan hilkutxan, tono urdinetako izarapean. Zola, zirrara tamalkoak, zontzatera etxera itzuleran den gorpua. Orain, betago bidertzean, izaba gara, zirrara gara. Bazirelako izan gara, izaba gara, zirrara gara. Gauzitak eikiz bizi gara. Dutxaren eskutik aborrua, zaiak lehertu arteko kokentzia. Nortasun gutxi etxiaren, gorrotoz banoa. Nolaketu mine usugarretak edan artean. Garrasian, baiten genuen argapen. Lagun ugari bidean izama gara, zirrara gara. Bazirelako izan gara, izama gara, zirrara gara. Gauzitak eikiz bizi gara. Talkan, eraikiz gutasuna. Talkan, etorkizuna. Gauak gorritu, talde zeina mezi pristinua. Bolmora gustuko gintzak herriak, bordinaren aurrean bordinak. Quien a hierro mata, a hierro muere. Eskuak errez behioetara ikaro den. Unibera, zenbat perro, zenbat lastan, zenbat kilometro tartean, ausentziaren besoetan. Zirrara gara, bazirelako izan gara. Izama gara, zirrara gara. Gauzitak eikiz bizi gara. Eta gaur eguneroko errotarriak tape iluntun, askatasun harria, birakaria. Munduaren duten izkoietatik ekintzetara. Izama gara, irria, tartara. Zirrara gara. Bora! Iezari guztiek. Zerra bagarean, ilargia babez, beruarik gabe agurtu, guztia esanez. Atea mantxo ikiarren, indarraren kolpez, ezagutzek edala ere, eragatekien. Izanez ezarena, zalarrita, garritzalea. Paretetan sosgaia, hainbeste, askatasun arraza, ikparaizen. Mugaz gaindienak, Amerikan ere,
zaztuan zara berri maite. Bakarrik zarela, ostartzera begira, ene baiara, ene lago, ene malkoen aitzira. Jasoaz bestaldetik, urteak joan ez balira, inoiz lotu gintuenak, batzearen irrika. Paretetan soslaia, bai beste, askatasun arnaza, iparaize, mugaz gaindiegaka, Amerikalde, eta zaztu hartzara berri maite. Eta zaztu hartzara berri maite. Paretetan soslaia, bai beste, askatasun arnaza, iparaize, mugaz gaindiegaka, Amerikalde, eta zaztu hartzara berri maite. Eta zaztu hartzara berri maite. Zaztu hartzara berri maite. Elkartasun keinu bat Saharar herriarentzako. Gora Saharar herriaren aldeko borroka armatua! Anabasaren erdian, ez gabetze masiboak, eta nahi ez kaporatuak, beti oikoera latza, zapalkuntza, genozidioa. Eldan gaiu bizi, ekintza zekintza. Eldan gaiu bizi, lehenak kaminatu aira. Eta elpapean altxatuak, ez leku dituzten kapalekuak, lotxaren arrezik
Garan erresistentzia Gara Gatazkan trabe Aiotako beze Oiaze horre Irteka desase Gatazkan trabe Aiotako beze Da gautzine Dudarako beze Aberria lain, ez daukatelako beste biderik. Zulerako kutxak, gare azpiak, mende erdiz, lauen launarik, asturaren islama dute, balkotak gainezka bidegin. Paper guztiak, bakeidon faltsua, errinez, erregaia, garrozkuten gazerrirat, guda frotea! Gatazkan trabe! Gaiotako beze! Oinaze horre! Irteka desase! Gatazkan trabe! Gaiotako beze! Da gaur zine! Gudarako bize! Apai! Bueno, eta bukatzeko, eskerrak emotia, ahotxeneari, Durangoko azokari beste behin ere, aukera hau ematearren, eta zoi guztizoi, hau betetziarren, gaur-gaurkoz dauen egoria ikusitia. Haupa zeuek, eta hurrenguen gehiago eta hobeto, egurra beti, burroka bidia, hostia! Nostalgia zaiko matena, zaparretan buruari zirata bira, iragana edota etorkizuna, orain aitotzen ari da. Zaparretan buruari zirata bira, iragana edota etorkizuna, orain aitotzen ari da. Nola zaldu hitzetan, zetutzearen desira, eginetin den horren bere biziko unetako diztira. Izango batzina, nire gozamena, izatearen arrazoia, gauze, denak askora jarre, leitu zentotazunan, gau aldatu arte, gauze, denak askora jarre, baitatzea zerde, Azmatzen ikasten, askatasuna garten denean. Itxutzen nautenean, begiak itxita eton, itxitasunean. Zantea oinaze denaren, errazko murratzea, bizitako artiztua gazten dut, baikezua. Izanzora bena, nire gozamena, gauze, denak askora jarre, heldu zendautasunarekin, gau aldatu arte, gauze, denak askora jarre, urtu bete zenekarrekin, legu zentirate. Ezker, haupa zuek, la hostia! Horre, segi astintzen!
Bueno, Gabon eta mil esker ahotsenera etortzeagatik. Azken kontzertua luxuzko gonbidatuak, Giel, Joseba Irazoki eta lagunak. Eta, bueno, hasi baino lehen, Joseba, zemuz disko berriakin pozik? Bueno, pozik, harrera nahiko ona eduki du, eta zuzenekoak ere oraingo zongi, konten, bai. Zu egon zera postuan gaur atxaldean, ezta? Saltzen diskoak. Bai, zerbait saldu da, zakit, gure tamainan, igual gu ez gara masetakoa, orduan guretzako, iaia urtetan bezala, baina ongi, bai. Entzun duzu, bihartik aurrera, erosi diskoa, non? Bide hutsen estandean. Eta, ja. Bale, hoxe, gaurkoz ja, gerturatu pixka bat, atzekoak esar daitezen, eta eskerrak eman besteik ez, soinuan ibili zareten hori, produkzioan, kameratzian, eta hoxe, bihar gehiago, gozatu. Aupa nahi! Etorkizuneko nostalgia zuk duzu erlojua, baina nik denbora. Zuk duzu erlojua, baina nik denbora. Panoak bota eta bota zabitz, etorkizun hobea balitz. Panoak bota eta bota zabitz, etorkizun hobea balitz. Zure gurasoen guraso, bilakatzen zara guraso. Zure gurasoen guraso, bilakatzen zara guraso. Atzera begira bidaiatzen duzu, balenkoria lagun. Ta etorkizuneko nostalgiak zaugan egin dugu. Oroitzapenak oraina dira, argazkiak oraina dira. Oroitzapenak oraina dira, hemerotekak oraina dira. Erabatira gainabeko, oraina otena oraina. Etorkizunean gertatzekoa, zein da gertura doetan. Etorkizuneko nostalgia gure baita irakana eta etorkizuna eraban arren. Ez dugu gauko eguna bertzerik, oraina
badizu, baina burua ez munduan. Egan egiten du, zerua bilatzen du, haratago doa, oskailuak saldu nahi dituenak, ezin duela grebarik egin, erraten ari da baten bat irratian, Ez da ez erreala, eta ez importantea, horregatik existitzen da artea. Beharrik, errealitate ez da ez erreala, eta ez importantea, horregatik existitzen da artea. Beharrik, munduak buruan gabiltzen zaizu, baina buruan gabiltzen zaizu, baina burua ez munduan, mundua buruan gabiltzen zaizu. Argi gorriek, importarki larrituak irudite euripean, berriro zine dut, gitarra jotzen, zuri kantu hau jotzeko. Berora gari da, zerua izaten da, pintatzen zaiena, erran nizun, nire nina, erakusten nizun, bitartian. Mundua buruan gabiltzen zaizu, baina ez burua munduan, mundua buruan gabiltzen zaizu, baina ez burua munduan. Zenbat egora eta zenbat leku, zenbat jende, mundua buruan gabiltzen zaizu, baina ez burua munduan. Oskailuak saldu nahi ditunak, ezin du greba egin. Oskailuak saldu nahi ditunak, ezin du greba egin. Lehiakortasuna behar da, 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 lehiakortasuna behar da. Eskerrik asko, lehiakorra gara, egiten gaituzte. Bueno, zagutzen dituzue, baina nerekin Jaime Nieto, Felix Buz, Ibai Gogortza, Soñoan Julen eta ekipo guztia, ja nekatuak egongo duela gun guztia lanean eta bar. Bueno, oro. Baina ezin dira kalkulatu,
kaiolatu, ezin dira kaiolatu, ezin dira kaiolatu. Arrakasta, arrakasta, urrun heldu, arrastaka. Urretena, balaztaka. Futrezaldo entzat, bazka. Giaren egi guztiak, baina ezin dira kalkulatu, ezin dira kaiolatu, ezin dira kaiolatu. Giaren egi guztiak, baina ezin dira kalkulatu, ezin dira kaiolatu, ezin dira kaiolatu. Para hosto, kaleak hosto, araukanak justu. Aukana, justo. Sazez horre, pausaz, jorri. Todos nade, posesione. Egiaren egi guztiak, baina ezin dira kalkulatu. Egi guztiak, ezin dira kaiolatu.
Gillarta edo ezalta, horra nere kalteran, zuzara edo ezara, hor dagoen agitezkoan, gilarran edo ezerran, horra lerroko bila, zu aldatzen saiatzea, hori bailan absurdoa, gillarta. Eskerrik asko! Saloren balkoa zazien diztira lurraren daupan, aztearen besera utxaren zizta, bakatearen pisoa gona zinaren aldapa. Ikusi, ikusi, kusazina, ikusi, ikusi, kusazina, ikusi, ikusi, kusazina, ikusi, ikusi, kusazina. Ez du batitzen, ez dagoenean, ez du izaten, kontuan izaten, egongo ez balitz, bezala da. Ez batarekin gogoratzean, ahaztu egin beharko agian. Ez batarekin gogoratzean, ahaztu egin beharko agian. Ikusi, ikusi, kusazina, ikusi, ikusi, kusazina, ikusi, ikusi, kusazina, ikusi, ikusi, kusazina. Nazaroen markoa zazien diztira lurraren taupadak azteran desera utxaren ziztada bakarteren pisoa gone zinaren aldama. Ikusi, ikusi, kusazina, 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 ikusi, ikusi, kusazina. Eskerrik asko! Bueno, bukatzen hasiko gara.
aurreko diskoko kantu bat joko dugu, Salbatzaileak, Beñardo Goietxeren hitza, eta horixe, bueno, disko berria erosteko aukera duzu guainikan bihar, eta bihartik antzinera, bideo utxen dendan, eta bar, kanpean, eta.
zapaldute mundu osoan. Gizakiak zapaldute mundu osoan. Gizaki bihotz gabe zanpatuta. Gizaki bihotz gabe zanpatuta. Askatuko dituen iritsiko da. Askatuko dituen etorriko da. Eskerrik asko! Orain bai azkena, eskerrik asko hau txenea, Durangoko azoka, Gerediaga, eta gaur konkretuki tekniko lantaldeari, horixe ba, Jaime Nieto, Feliz Buf, Ibai Gogortza, Arillo. Arauak onartu behar da, zigorra. Ez izuna eskartzela, ez eriotza. Araua onartzea da zigorra. Burua makurtzea. Arrazoia ematia. Men eta men erratera. Normaltasuna da zigorra. Zigorra norma da, norma da. Araua onartu eta onartzea. Behin eta berriz onartzea. Boterearen bezurrari bihurtzea da zigorra.
Bai, eskerrik asko Durango. Beste bat arte, agur.